Aste honetan bertan, Euskal Autonomi Elkarteko 3 ahaldun nagusiek Ukrainiako gerraren ondorioei aurre egiteko iragarritako neurriak oso partzialak eta mugatuak dira. Gobernantza eredu kaskarraren adierazle. Ezin da Sánchez kritikatu Madrilen horrela jokatzeagatik eta hemen berdin jokatu. Azken hilabeteetan, areagotutako energia krisiaren ondorioek, gerraren ondorio sozioekonomikoekin batera eta pandemiaren kolpe ekonomiko, laboral eta sozialarekin batera, ziurgabetasun eta ezegonkortze egoera batera bultzatzen gaituzte. Eta horri erantzun egin behar jako. Egoera horrek, administrazio publikoak, lehentasunak eta baliabideen erabilpena birpentsatzera behartu behar ditu. Horregatik, guztiagatik, uste dugu, talka plan zabala behar dela. Herritarrei gerta daitekenaren aurrean, babes soziala, ekonomiko eta laboral handiago bat emateko. Eta aldi berean, ekoizpena, energia, ekonomia eta gizarte sistemaren alderdi guztiak eraldatuko deuri esan neurri ausartak hartzeko. Gaur bertan, Bizkaiko ahaldun nagusiari heleraziko diogu Euskal Herria Bildutik egoera honi aurre egiteko diseinatu dugun talka plan hau, berau kontutan har dezan. Ondoren, gure talka planean arlo ezberdinetan dekoguzan proposamen batzuk zerrendatuko ditugu. Gobernantza ereduari dagokionez, elkarlanerako batzorde iraunkorra eratzea proposatzen dugu. Ukrainiako gerrak sortutako krisi sozioekonomikoaren ondorioei era bateratuan eta elkarlanean erantzun ahal izateko. Lehen sektoriari dagokionez, Eusko Jaurlaritza eta Gipuzkoa eta Arabako aldundiekin batera elikagaien erreferentziazko prezio duinen lanketa egitea. Ekoizleen bideragarritasuna eta etorkizuna bermatzen laguntzeko. COVID-19 dalata sortutako diru laguntza lerro guztiak mantentzea eta zabaltzea sozioekonomiari dagokionez. Krisiak gogorren jo dituen sektorei arreta emon ahal izateko. Europako funtsak ere barnebiltzen ditugu hemen. Helburuak eta lehentasunak barriro definitu eta gerra osterako funtz berezi bat sortu. FEDER funtsetan arreta berezia jarriz. Enpleguari eusteko laguntzak handitu behar direz gure ustez, batez ere egungo krisiak gehien zigortutako sektoreetan. Eta politika sozialei dagokienez, Jaurlaritzarekin batera babes soziala indartzeko neurriak hartzea. Gizarteratze arloan esku hartze sozialean hartatzen dituzten gizarte baliabide guztiak indartzea. Eta azkenik, fiskalitateari dagokionez, premiazko eta behin-behinezko talka neurriez gain, atzerapenak, likidazio bermatzekoak, eta diru sarrerak handitzeko eta aberastasuna banatzeari begirako neurriak behar doguz. Esaterako, sozietateen gaineko zergaren benetako tipoa gutxienez 15% izatea. Pertsona fisikoen errentaren gaineko zergan eta lanaren eta kapitalaren diru iturriak era beretsuan zergapetzeko bidea irekitzea, oinarri bakarrerako bidea jorratuz, eta zerga tarifa progresiboa ezarriz. Aberastasun handien zerga ezartzeko prozesu bat hastea. 1 milioi bat baino gehiagoko ondareak zergapetzeko. Bitartean, ondarearen gaineko zergaren erreforma bultzatu beharrekoa dela iruditzen jako, zerga eskutua indargabetuz. Eta transizio energetikoa. Energia komunitateak eta autokonsumoa eta energia eraginkortasuna sustatzeko diru laguntzen lerroak berehala abian jartzea. Eskariaren arabera handitu daitezkeenak. Eta amaitzeko, berriro azaldu gure dut, aste honetan bertan 3 ahaldun nagusiek Ukrainiako gerraren ondorioei aurre egiteko iragarritako neurriak gure ustez, Euskal Herria Bilduren ustez, partzialak eta oso mugatuak direla. Eta gaur bertan, Bizkaiko ahaldun nagusiari heleraziko dotzegula talka planaren proposamena.